Bueno, ni gaur hemen saiatuko naiz, pixkat azaltzen, nire master amaierako lana egiten ari naizen hori, oraintxe bertan zertan den. Lan horri, oraingoz deitu diot, bertsolaritzaren estetika propio baten bila, arrastoak eta ondorio batzuk, edo halako zerbait. Eta bueno, lan hortan saiatzen naiz pixka bat, artearen autonomiaren teorizazio hori aplikatzen bertsolaritzara, ez? Artearen autonomia, bueno, gutxi izan zen, modernitatean, artearen inguruko eztabaidetan pisu handi hartu zuen eztabaida bat. Eta, bueno, labur eta sinple esateko litzateke saiatzea, kasu honetan bertsolaritza aplikatuta, kode propioekin mundu propio bat sortzen duen bertsolaritza baten bilaketa edo halako zerbait litzateke, ez? Orduan, nire lan hortan saiatu naiz, beste debate bat da, ea bertsolaritza artea ote den, ala ez, ez zait bereziki interesatzen debate hori, iruditzen zait bertsolaritza ahalegin estetiko bat eskatzen duen jarduna den neurrian, ja horregatik bakarrik ja pertinentea dela autonomiaren gaia bertsolaritzara aplikatzen saiatzea, ez? Pertinentea ez ezik ezinbestekoa ere esango nuke. Eta orduan, saiatzen naizena da, hori ez, hasteko lanean egiten dudana da, lehen zatian, nire ustez, bertsolaritzaren autonomia bermatzen duten funtsezko ezaugarria zeintzu diren zerrendatzen ditut. Han hemen irakurri ditudan hainbat testuetan oinarritu naiz hortarako, bertsolaritzaren idiosinkrasiaren inguruko testu horiek irakurri, eta ni behintzat 4 ezaugarri funtsezko edo zerrendatu ditut. Lehendabizikoa litzateke iragankortasuna edo efimerotasuna, ez? Alegia, bertsolaritza artefakto galkor bat dela, kantatu hala existitzen dela eta isildu hala hiltzen dela, ez? Orainaldi radikala dela bertsolaritzaren denbora, eta hori da bere funtsezko ezaugarri bat, nire ustez. Bigarren ezaugarria litzateke bertsotan hasten denean bat sortzen dela halako komunikazio dimentsio berezi bat. Baimentzen duena bestela esango liratekeen gauzak esatea. Eta hor, pixka bat iruditzen zait, komunikazio espazio berezi hori ere badela bertsolaritzaren bigarren funtsezko ezaugarri bat, eta hortarako azalduko ditut gero pare bat adibide. Hirugarren ezaugarria uste dut dela bertsolaritzarena, argumentazioa edo pertsuasioa, Joseba Garziak hau pixka bat teorizatu zuenez, berak erretorikaren genero epidiktiko bezala sailkatu zuen bertsolaritza, eta iruditzen zait hor badagoela bertsolaritzaren hirugarren ezaugarri berezko bat. Eta hori litzateke gutxi gorabehera, bertsolaritzaren funtsak gehiago duela seguru aski argumentaziotik, beste pertsua ditzetik, poetikatik baino adibidez, ez? Eta hor pixka bat garatzen dut hori ere, puntu hori. Eta laugarren puntua nik deitu diona izan da hizkera edo ahozko hizkera ere esaten den hori, ez? Iruditzen zait, hemeroteka begiratzea besterik ez dago konturatzeko hizkeraren auziak, filia eta fobia asko atera dituen auzi bat izan dela azken 40 urteetan zehar, eta iruditzen zait horrekin lotuta ere badagoela bertsolaritzaren funtsezko ezaugarri bat, ez? Bertsolaritzak baduela berezko hizkera bat, ahozkoa deitzen zaion hori. Gero hor, problematizatu daiteke horri buruz, batzuek esaten dute teoria oralistek bereizten zuten ahozko idatzizko bereizketa zurrun hori, problematikoa izan daitekeela, igual ahozkoaren eta idatzizkoaren arteko bereizketa hori ez, hain garbi bat egitea ez dela hain zuzena bizi ditugun garaiotan are gutxiago, ez? Baina, nik uste dut hori dena onartuta ere, problematikoa dela onartuta ere, auzi batzuk problematizatzen segitzeko, bereizketa horrek oraindik laguntzen duela eta kategoria zehatzagoen faltan onargarria direla eta jarraitu daitekeela hortik bertsolaritza aztertzen, ez? Orain nik, printzipioz, 4 funtsezko ezaugarri horiek zerrendatu ditut, eta gero distortsio sorta bat, nire ustez, bertsolaritzari gertatu zaizkion hainbat distortsio, funtsezko ezaugarri horiek, pixka bat aldarazi dituztenak, ez? Eta hauek ja ez naiz asko luzatuko hauek azaltzen. Lehendabizikoa litzateke homologazio sindromea ditu dudana. Bigarrena, txapelketaren existentzia jarraitua edo lehiaren, gainbalorazioa. Hirugarrena, hedabideek eragin ditzateken hainbat distortsio, bertsoa reprodukzigarri bihurtzen den momentuan.
eta laugarrena bertsolaritzaren irakaskuntza heteronomoa ditu dioana, alegia idatzizko euskarriak pixu desente duen bertsolaritza irakaskuntza mota bat, eta azkenik deitu diot beste distortzio bati bertsolaritzaren mistifikazioa edo halako zerbait, ez? Oteiza eta beste autore batzuek nire ustez egin zutena. Hau guztia da lanaren ezurdura. Uste dut ezurdura haundi geratuko zaiola master amaierako lan bati, eta pixkat uste dut ezurdura eskutatik joan zaidala. Horregatik igual masterreko lanean egin beharko dena pixkat akotatu, baina hori da saiatuko naizena gaur hemen azaltzen, ez? Oraingoz lehendabiziko puntua daukat eginda, eta beraz ondorio garbirik ezin atera, baina hortarako ditu gaituzte eta hortarako hemen.